Kaixo Joseba, ni Jorge naiz, zu bezala pasteleroa. Hemen, askotiko presalden makarroia egiten ditugu. Ezautu nahi? Presalde sortuzun nire atxonak 1980. Atitik hasieran da zeukeben ultramarinoz bat, da pixkenaka gozo gauze sartin hasi izan, da handik sortu zuen. Da gero pasau zan nire atxena, eta gero bere semik gubian nahi. Gaur egun emateu gexena pastelak, boieria, tartagintzak eta da honena diraz hojalderezkoa eta gaztaren tarta. Da bizket kafea eta hola. Jentik esena baloratzen da guk egiteula gauze dana eta eguneko produktua dela. Gure produktu garrantzitsuna makarroia da. Makarroiak ez ditu hemen egiten, gu daukagun obradorean, eta oin jungora batzuk egitera. Eskotiko makarroia egiteko osagaiak haue dira. Almendra, azukrea eta zuringoa. Da errezeta hau nire aitona sortu zuen. Errezeta hau egitea oso errexea da. Hartzeu almendra, gero hartzeu azukrea, da urpixketekin naztegu. Postrea oso gozoa da, orduan gozozaleek asko estimatzen debe. Osagai hauek ondo nahaztuta gero xehetu egingo diteu. Oin, bigarren aldiz xehetuko dut. Bestaldetik, hemen txuringoa montatuko diteu. Txuringoe mazien nahaztuko ditut. Oin batidoran jartze dena. Oin masa hartzet eta mangan sartukot. Da forma eman bertzaio. Bueno, txapan bota diteu eta ikusten duzuen bezala hauek ez diz makarroiek tomatekin jateko. Oin labin sartuko diteu. Pinki hona ez da, Joseba? Bueno, askotiko makarroia jateko, presalde atorri berko zu. Agur!